potentzial hori izan dugu beste herribetzuta, bat epat, Gipuzkoako hori harren genuen, eta kontata zen, da bendu soltata, zen, nahi dute kopuro berrota piko dentak edo, eta horrek izatea bai ezpat hartu dutela kampainan, eta gero topatzea baita enpresaten babesa, eta dolaren babesa gure txatu, hori bat, ezken batean, guk euskarazko onkari bat egiten dugu, hori da gure euskarazko komunikabidea egiten dugu, hori da gure lana, ontarroa bala, denekatu dugu, euskaren erabilera, nosu puntan da, segurezki porzentai jatu dut matitu nabea zegoa, eta ondarru dugur dut, eta dugu beretzat leku naturala. Eta gainera arrazazkain, ondarrua beti ondar euskaldu neko ari jaio zenetik, ondarru beten da euskazko komunika, gure komunikabideetik gertu. Uste dut ekin binagoen baliotela, karlanean, karri balesteko elkarren babesean, badera kaudeko gure zuen salmenta, ere horne baliotzek ez duen salmenta bizka bizkortzeko, gure kasua ere berri hankariak referentzian kasu nondia izateko eta jende gehiagoen gara emisteko ondarru. Zaten izenin, ba, berriai eta kidei eta udaletxeai, ba, gure komerzizut ia bizka-bizka tantzaten da. Udalantzat elkarlanin etxen izen gauzak garrantzitzutiz, da hemen kasu lehen martxelo izan da emoron eta gurtzan egero, errixantzat bitxienez nagoentzat ikusten do diru helburu beteten dauzela edo honeaz ekimenaz batetik, ba, tokiko garapena sustatu, hemen kasu, ba, merkataritzi eta bultzatuaz, bestetik, komunikabili, euskaraz etxen dizena horrekin lagundu, eta horreaz batea, ba, dana batea, ba, tokiko harremanak eta danak, ba, euskaraz izan da txizen, ba, bueno, beste horrez bat egon. Ai, ba, bueno, lehenengo eta bain, eskerrak egon, ba, ideaz akordatearen aukeri moteko, ba, kampainoetan parte hartzeko, eta bigarrenez, ba, bueno, gure enpresa morun dakauen gizartereko konpromisun hartin, ba, bueno, ekintza diferentik ere bultzatzeko, ba, bueno,